Gerran galduzten, gerran desagertu. Belaunaldiz belaunaldi gorde den esamoldea da, bere arrastorik aurkitzen ez den senitartekoa hitz egiteko. Pertsona hori ez da erabat desagertzen ordea, norbaitek memorian gordetzen duen bitartean. Nien ara lausirik anaz, eta naz Patxi Jakan Birloba. Nire amuma da Nekane Jaka Etxebarria eta da Patxi Jakan alaba. Badakiguna da Patxi ibili zala gerran eta desagertu zala gerran. Inon esan agertzen registrotan eta esan agertzen hilde zeuela. Eskainun jakin nora jo. Inon pesta aklaten ez hori. Orduen oin arte, ez dugu jakin ezebez berataz. Halako baten norbaitek informazioa emondozkun arte. Nire aitzitzek beti kontatu besten zut ondo inguruen, zelan frontea fikati pase zanean, danazala gorpue, eta bera naitak eta inguruko baseriko batzuk, gorpu batzuk erre, eta beste batzuk enterrau egin zirela elortatxu basarriko landetan. Konturatu nintzen, dakitena kontauen biotela, azaldu nien ze dakiten eta eurek etortzeko eta gudari honek lurpetik ateratzeko. Ekainaren hasieran Anazadiko taldekoak etorri ziren eta gure baserriko landetan gudari baten gorpuzkiak desobiratu zituzten. Gorpue buruz gora egon zen, oso posizio niretzako gogor baten, eskuak atzeraka botata, ahoa zabalik eta egia esan situazio gogorra izan zen. Eta gorpuak eki bazan Eusko Gueresteko ebila bat, kartutxera bat, eta baina eta bala ugari. ...2022an jaso gendun dei bat, barriegaz, zelan identifikatu zeren gorpuzki batzuk eta zala Patxi Jaka nire birraitite. Nire alabi etordatzen horra residentire, da zauzten haike topadu batin edo bezin. Baina, zein justu beste, kasein zen egon ez. Segiramen dauz. Gaur oso egun berezie da, gaur lehenengo aldiz ezagutuko dugulako Meia familia eta birraitite agertu zen tokia. Ninez, Nekane. Mile buelta eman dodaz, mile buelta burueri norrete da, nortxukete direz. Hainbeste urte han egonda, gutxienez badakigu nor zan. Betxo, jakitea aita gutxienez non egondan, ez da? Jutetzen hona eta haitxe zer lan da non dute, bertakin. Inok ez errezan bez? Jongo gara ingururentza, ikusi non agertu zan. Heldu gara iaia. Bitu, horrek harriek ikusten doa zuz? Aurrera joan. Horrek dire. Hemen agertu zen, egon zen gora begire. Gaur gertatu denak, ziklo baten amaiera da eta Patxi berriz beran familiara egotatea. Azkenean ezagutzea ez da, zer pasau jakon eta nun hil zan eta hori, jakitea ia dela privilegio bat. Ze familia asko kestere jakingo inoz nun dauen euren familia. Azkenean gure familia edo odolekoa ez izen arren Patxi postuten gara. Patxi berriro bueltatzea bere herrira.
eskarrak ematen zat, oneri famili guzti ere, eurek ez fartzen nintzen, eskainun topako. Goi biligari topaten aleinek, baina ja kantatetzko. Eskerrak asko.